Hau pasara, zer modu zaude? Zer modu dago izar txikia? Emaiozu musio handi bat Amona Kontxi eta nere partez, bai? Donostiako pirata guztien izenean idazten dizut. Kofradia guztietako kiden artean hitz egin dugu eta pentsatu dugu aurten Matxi pertsonaia zu eta izar izatea. Eskandalosa, nire kofradiara proposamena iritsi zenean izugarrizko ilusioa egin zidan. Horrela, izar eta zu Donostiako aste nagusi piratan egongo zaretelako, gurekin, pirata guztiekin. Matxik lagun bat ere badu, ezkila kapitaina. Aste nagusi piratako ordezkariak dira biak. Bien artean botatzen dute txupina eta elkarrekin ematen diote hasiera abordatzeari. Kofradiaz kofradia txadatzen doa ezkila kapitaina ordezkatzeko ardura eta aurten groseko barroiak kofradiari tokatu zaio. Badakit, zuk eta izarrek ezingo dezutela etorri txupinazoa botatzea edo abordatzea ikustera. Baina ni bertan egongo naiz, behar den guztietan zuen ahots eta begiak izateko. Seguru nago izarrek ere izugarri ondo pasako lukeela, pirata bihurriek antolatzen duten abordatze txikian edo jolasetan. Jo, ez dago eskubierik, hemen egon behar luke. Pasa duen guztia pasata gero. Sardinerek besarkada handi-handi bat behaltzeko eskatu didate. Emakumeok jai aske ez gozatu alizateko lan itzela egiten du kofradia honek. Urruntasunetik ere nabarituko duzu besarkada honen goxiotasuna. Urruntasuna, distantzia, maite dugun jendea ondoan ezin edukitzea pixka bat gogorragoa da jaiak direnean. Utxuneak nabarmenagoak egiten zaizkigu. Ondotxo dakite hori Xibaroak kofradiako kideek. Eta lan handia egiten dute, preso ditugun lagunak jaietan ere gurekin izan daitezen. Badakizu hemen denok gaudela zuen zain. Traganarru kofradiakoak desiatzen daude harrera goxo bat prestatzeko, Intxaurrondo zure auzoan. Ei, ez dizut galdetu orainik, kofradia bat aukeratu beharko bazenu, zen aukeratuko zenuke? Eskifaia aukeren artetik kenduko dugu. Gazte kofradia bateko kide izateko adina pasa zaizula esango nuke. Eta kalepoza ere, alde zaharrekoak dira hauek, eta Intxaurrondotik urrun xamar geratzen da, ezta? Agian, aingura kofradia gustatuko zaizu. Jai jasangarrien alde sekulako lan egiten dute, oraindik ere hobetzeko gauza asko ditugun arren. Edo behar bada nahiago duzu Jaranero kofradia. Mojitoa eta auzolana. Zer gehiago behar da? Beste bi aukera ere badituzu, Kantauri kofradia eta Xelebreak. 12 kofradia, ez dira gutxi. Dena den, oraingoz ez daukazu kofradia aukeratu beharrik. Aurten Matxi izango zara, ore handia da hori. Eta ea datorren urtean aste nagusi pirata Donostian bertan bizitzeko aukera duzun. Nik, oraingoz, piraton zapi beltza sartuko dizut gutunarekin batera sobrean. Bi zapi, bat zuretzat eta bestea izarrentzat. Urrun egon arren elkarrekin biziko dugu aste nagusia.